Iñaki Irazizabal idazleak zer jakingo duzue epela baino ezagutu ez duzuenok ipuin bilduma aurkeztu du gaur Donostian. Egileak berak zehaztu duenez, 10 istorio independente biltzen dira liburuan. Lan berri honetan, giza harremanak lantzen dira batez ere. 10 ipuin dira, 10 historio independente dira. Ipuin bakoitzean tartel latzak eta samurrak daude, eta nik uste dut historio hurbilak direla. Erabat independenteak dira, erabateko desberdintasuna daukate eszenategi batzuk eta besteak, argumentuak, eta bueno, nik uste dut historio polita direla, samurrak direla, eta gustatuko zaizkizuela. Ezago nuke antzekotasuna handia dagoela aurreko ipuin bildumarekin. Nobelak normalean beltzak izaten dira eta ipuin hauek ez dira beltzak. Badaude bakarren bat badago beltzetik daukana, baina ez dira beltzak izaten, ez dira ipuin beltzak berez izaten generokoak. Aurretik bazeto zen, isolamendu garaian ere idatzi dira batzuk, eta baina egia esan ez da aipatzen isolamendua, ez COVID-a. Gizartean edo bizimodu arrun konbentzionalean edo sisteman ondo integratzen ez diren pertsonak izaten dira gehien bat, ez da? Xelebreak deitu izan zaienak, edo problematikoak, edo inadaptatuak, bizarroak, esan daiteke hitz moderno bat erabilita, ez da? Badu Iñakiren ipuingintzak, nola esango luke, alako karber kutsu bat, historia realista dira, gaur egun eta hemen gertatzen direnak, ez da epika undirik agertzen. Batez ere giza harremanak lantzen dira ipuin bilduma honetan, familia harremanak ere bai, familia azkenean, bueno, nola baite gizartearen oinarrietako bat da, onerako zen kalterako, eta baina batez ere hori giza harremanak eta, bueno, ni beti alegintzen naiz gizaki sinesgarriak egiten, sinesgarriak eta interesgarriak, noski. Hoien bitartez, gure gizarte ere oso ondo retratatzen du, ez da? Gure kaleak, tabernak, tanatorioak, baserriak, dendak, jatetxeak. Esan dut, bizitza nabaritzen duzu taupaka Iñakiren ipuinetan.